Posalagoako kubazuloa 1957 urtean aurkitu zuten inguruan dagoen harrobian lanean ari zirela. Bere barnean estalaktita mota arraro bat eratzen da, eta horixe da, hain zuzen ere, erakargarritasuna. Beste leku batzuetan ere aurkitu daitezke horrelakoak, baina posalagoakoak apartekoak dira. Estalaktita esentrikoak deitzen diete eta karrantzakoak munduan agertu diren handienak omen dira. Me acuerdo de un Kanpotik etorritako geologoak erabat harrituta geratzen dira. con los ojos abiertos. Karrantzan buru belarriari dira lanean posalagoak irabazi dezan. Kazereseko Erbas herriko judutegiarekin ari dira nor gehiagoka. 1200 lehiakideren artean bi horiek dira finalistak, baina saria batek bakarrik irabazi dezake. Bozketa interneten bidezkoa da. Egunean 2 boto eman daitezke eta edozeinek eman dezake botoa antolatzaileren orrian, Repsolen orrian sartuta, eta bestela Karrantzako webgunean sartuta. Estamos todos empeñados y tiene que salir y saldrá. Estalaktitak zentimetro bat hazten dira 100 urtean, eta erritmoak horrela jarraituko du, baina irabazizkero, bailaran hemendik aurrera, erakargarri bikaina izango dute Karrantza munduan zehar ezaguna izateko.